Launo kongietorri txorienera, gaur ostirala, eta gu osteguna ostirala astelen aste arte umorea gure berdina da. Saiatzen gara. Saiatzen gara. Baina, egunak ez gaitu aldatzen, Baina, bueno, ni ostiralin bai, Bai, badaukazulan... Hombre, asteburu asteko desietan, da, ostiralien posik. Bai, eta asteburu ontako ze plan. Badaukazu planik olan... Lan. Lana... Bueno, bixar goixian... Horrein izan posi, bueno, dirua iraziko duzu... Bixar goixian lana daukat, baina, bueno, jazta. Baina, ondo. Bai. Gustora. Bueno, bieko. Nahi duzuleko hartu duzu, Lana. Bueno, hau ez da niretako terapia batzu, errezetara, mesedez. Hau niretzako terapia da, eta nire terapia zein da kosinatzea, ez? Zigor, entretein ditute eukin behar da, ordan, bueno, kosinatu, eta gaur ingo itxuguna da, horrako arroz eta bakaiau bola batzuk, makouba, olako Marokoar herrialdetako, olako, berez piperra dantzeko bada, saltza batekin, baina piperra bat izango zen, eta ero arrautzekin, ez? Ideia bat egin zaitxezen. Ingo itxugu, arroz bolak, haragi bolakin inaldu zuen berdina, eta ero piperra dantzeko bat ingo duz, hemen osaia ikusti juzu, kipula, piperrak, tomatea eta hori, eta ero bolakor, eta ero arrautzak hemen ingo ditu, bertan bukatu, zaiz hori tapakin hori, gure txean piperradakin beti txankarra egiten gendunean, da ero tomatea hortan sartzen zen ituen arrautza batzuk, eta hori zen, bueno, 3.0. Bai, munduko saltzarik horrena. Bai. Baina kontako etzu nola ingo itun, gure bola hauek eta ondorengo saltza. Lehenengo porrua txiki moztu eta baratxuri atal batekin erregosten jarriko du. Jarraian arroza bota eta saldarekin busti ondoren 20 minutuz egiten utziko dugu. Behin arroza inda dagoela, makaiau gezatua botako dugu, nasi ingo dugu eta tapa jarrita utzi ingo dugu bera bakarrik beroarekin kosinatzen. Bakaiau ketua moztu, horra gehitu, eta ero honekin ingo ditugu bola batzuk irinetik pasa eta frejitu ingo dituguna. Saltza eginda dagoenean, arroz bolak sartuko ditugu saltzan, egingo du bolako tartetxo batzuk, arrautzak bertan kraskatu, tapa jarri eta hoxe. 3-4 minutuan arrautzoiek egiten tardatzen dutena, platera prest. Hau izango da, gure zuzendariak, ja, uste dut, ogi bila jondela jantokira, eta dastatuko duen, beteta daula. Asko gozaldu dugu. Beteta dau, eta, bueno, errezta honen eredurik handixena da, saltzan izena ez, txatxuka, hori ez, azkenean piperra dia hori tomatiakin da arrautzakin, eta horrek arabieraz edo hebreeraz nahi dau esan naskia. Beraz, bada naski handixa ez, azkenean badauzka holan espeziak, barazkixak, arrautzak, ez da... Bueno, bai, potentia izango da. Patrik, gaur bako zer ekarri zuen, ez gogoratzeza oindala nola aipatu genuen, saretan zegoela olako txiste bat, martorria eta perresila saltzeko zeintzu dien ezberdintasunak, ez? Gari oso txistia itxeko. Txiste hori iteko, ze gaur dauzkago hemen perresila eta martorria. Zeran desberdin du martorria eta perresila. Zein da martorria? Perresilaren ostuan ondoan dagoena. Hau da perresila eta hau da martorria. Martorria dauzka honek ostuako lan hemen, batuagoak eta perresila ikusten duzu gehiago dago, gure aritz baten ostuaren itxura, baina berez holan biak xeetetu da. Ba, eta igual zuk espaduko zu holan desberdintasuna itxeko ikusten duzu holan martorria bat bakarrik hortuen, eta igual pentsauko zinun perresila dara, baina aldamenien aukitzen bozu desberdintasuna argi dau. Baina, bueno. Ibili dana perresilakin asko... A ber, usainen be, Bai, usainen be... Usainen behat pila bat igartzen da. Nik egia da lehenengo aldiz martorria ikusi nuenean, esan nuen, ara, perresil barietate bat, ez? Osto ezberdinekoa, ze perresil da hau, ez? Eta ero usain du nuen da esan duen, ez? Hau, ez da perresila. Xaboi duen perresila. Bai, usaian hor nabaritzen da, beste zerbait dala. Bai, beste ikutu bat badaukala. Ba, bueno, xaxuka hau, platera hau, berez, bueno... Ekialde urbian dauko jatorrixa, ze batzuk esaten da, ez Egiptokoa da, ez Israelekua da, ez Marokokoa da, bueno, ekialde urbilen eta Afrika iparraldian, omen dau jatorrixa hor, danon artean, Turkian bebai asko jaten da, orduan, herrialdetik herrialdera egisa da asko aldatzen dela, ze batzuk hartzen dago gosaltzeko, adiz, Egipton niego nintzen dian hori dela, izan zen, 2021 bateko udan, ordan gosaltzeko emoten zaudien. Eta orduan gosaltzeko danez, bada zehose leuna. Hau da, ez da bape pikantia, espezia bebai baditxu, baina ez hainbeste, eta orain izaten da nahiko suabia. Hau da, tomate saltza bat, piperrak eta arrautzak. Baina gero, joeten zarenian beste herrialde batzutara, aukitze dituzte, igual batzuk botatzutzea alkatxofak eta feta gazta eta hogi dauak inoan zerbitzatzeko, da izaten die pikantiauak, haundixauak, ze horrek, bageixo baskaltzeko, afaltzeko, eta hau izango zen,
baskatzeko eta fatzeko. Otordu baterako, baina gozaltzeko ez. Argi dagoena da, Patri, holan iziten duguna, ez da izer, arabiarrak eta Egipto eta hori, ja, uste du jendea juten da, faraoien sasoietara eta ez, azkenean, behitu, piperrak eta tomatea daukagu. Hau da, gutxienez, 1600 urte inguruko errezeta bada, gutxienez. Eta seguruenin, 17. mendeko errezeta bat izango dela. Egia da, irekitzen, eta deskuidatzen basa, gazteago oraindik, ez? Beste batzuk esaten daue, xaxukan jatorrixa dauela Espainian, azkenean, piperrak eta tomateak Ameriketatik etorri ziren, eta lehenengo heldu ziren Iberiar penintsulara. Orduan, egisa da gero ekialde hurbila daolan, berandu hau joen ziela, orduan batzuk esango dago, igual hemen asmatu zen. Baina hori da, ez? Ez du pentsetan, Baina, hemen Bilbon, ez? Pistua, badau. La Mancha bai, Espainian itxen da asko pisto mantxegoa. Hau, Frantzian ratatuia. Azkenean oinarrixa eta, hor dau. Azkenean barazkixak batzuk herriak, beste batzuk sartaginen erregositxakuak. Baina beti tomatia, tipula, piper berdia eta piper gorrixa. Gero, badu nik ez nauen ezagutzen. Hungarian eta Eslovakian da hor, Europako zentruan, dau plater bat letxo deitzen dela. Letxo? Hau da, lexo irakurtzen da, baina letxo pronuntziatzen da. Eta bebai omen da, holako pisto, xatxuka, ratatu ilantzerako bat. Hau da, plater horrekin. Eta behitu, nik erakixen, Instagramen galdetu nauen, Jose, neike honekin, zaukat piper pila bat, tomate pila bat, pistuakin nau, aspertuta. Eta zen, eskali bada bat, eta hor Katalonia aldian, bebai hemen txorien ingendu, nolan, gero antxoekin da holan, eta azkenean die barazkixak, baina herriak, oinarrixa bardina, baina herria eta dana, entzalada eper bat bezala. Idazten nahi nahi nion, errezeta bat, eskali badakin, da eskali bada txipiroiekin gero. Ingo labean egindako eskali bada bat, asmoa da, eta gero txipiroi batzuk holan, zatia honditan moztuta, salteatu pompan, eta pixka gero eskalida horrekin zerbitzatu. Beitu, asiguroso nagoela. Eskalida, ni esan oso eskalida desalean ez, eta gustatzen zait pilat, eta guk etxean ogitxik gortu gainean jartzen ditu hori, azkenean eskalida da hori, piperrak, ipulak eta labean erreta, eta ero oliba olion batekin, niri antxoa batzuk gainean jartzen izkizu begatzetako, egitzen zait... Antxoak, gaztaia, edo ze gauzalan gainetik, ogitxik gorki batekin, ondo beratzen da. Bueno, gure arroza, martxan, arroza hau, arrozakin ingo ditu bola hauek, aragi bolak eta azken aldean, barazki bolak egitea badago. Arrozakin, hartatxikiarekin, garagarrarekin, kinoarekin, edozein zerealekin egin, eta gaur ingo duen errezeta, baldin baukazu horre olako zerealen bat, bueltaka ez dakizuela zerrein, berdin aldituzue bola hauek, gero makaia boa gehitu, eta esan dakoa, gero garrantzitsu izaten da, horrezkuekin pixka da apurtu, zereala apurtu, eta gero dana batu, eta makaia hemen gezatu daukat, erabili, punta hauek itxusia direnak, hau ez dut kozinatuko, hau arroza egin da dagoenean bere beroarekin, nasiko dugu dena, tapa jarriko diogu eta kozinatuko da. Eta gero modu guztietan, frijitu inbar ditugu, saltzen sartu behar ditugu, orduan lasai, makaia hoa egin da geratuko data, horrek. Hau, egin da, arroza egituko diogu, eta irula vuelta, eta hemen arroza ondo egosita nahi dut. Orduan, 200 gramo dauzkat hemen arroz, eta salda botako dio 708. Nahi dut arroza, ez da horre paietan horreko batzutan, nire netzako aukeran batzutan gogorra ateratzen dutela. Hemen nahi dut pixka pasatzea. Aldiente, esaten dana. Txatxuka edo xaxuka on bat presatzeko badauz sekretu batzuk. Ez dakit nik hemen ikuste dute sekreturik handixena edo. Mota? Arixa. Ez, pikantiakin nik uste dute atzoko zubata horrekin niko da. Baina gaur bai koierra jantzi dota. Baina... ondo. Pipermin bat. Oso ondo. Arixa da, azkenean Magrebeko herrialdietan eta da naholako piper, pikante, pasta, pate antzerako da, eta errezta pila batei botaten jako, da ematen dutze ikutu oso pikantia, baina ez dauka espeziarik, baina zuki gartzen dozu arixa danean. Hau da, ez da saltzamin olan arrunt bat. Da, nahiko potentia. Benetan mina da. Benetan mina, bai. Eta orduan beste sekretu batzuk, euskazula, izango ziren belar freskuak, batez be perrexila eta martorrixa, horrek freskuak egonda, eta gero
espeziak, bai, piper hautza, piper beltza, bueno, gero botakotzazu... Nik jengibre hautako diot. Jengibre hautsa, eta kuminua, ekarri duzu? Bai, gero... Asian. Gero, asian aukitzen bazue, ehotzeko aukeria dau, edo holan bai, asixan jartzen bazue, nik humusan bai askotan holan jartzen dut, eta bikaina ataratzen da. Orduan, nondik datoze honek espeziak? Ingotzu tinkesta bat? Venga, inkesta bat. Ni nahi zurekin sartzen, zeratik? Bueno, baina, venga, bota. Nik bakitzu dakotera, holan, andereño, ez dakit trauma edo. Bai, irakasle izateko jaio zinen eta... Ez dut uste. Pazientzia gutxi daukata. Piper hautza nondik dator? A. Galiziatik. B. Galdakaotik. C. Mexikotik. Tik-tak. Tik-tak. Zema segundo euskat? Hau da, mi luze bezala. Baduka telefonoaren hori lagun, hori deitzeko lagun? Bai. Pitiklin. Bai? Eske, hori danetik dakone, Alberto? Bai. Zigor naiz? Bai, zen nahi dozu. Zelan. A ver, gauza bat, duda daukat. Piper beltza, Galdakao ero Mexiko? Nik uste dut, astigarragakoa dela, A ver. Bueno, piper hautza, Mexikokoa da. Eta da hori, Mexikotik datorren espezia bada, azkenianan euren piperrekin, da gustatzen jaken, hautz horrekin, itxena espezia bat oso ezaguna dela. Hemen Europan, Hungarian asko jaten da, eta nik esango nagoen, Espainia mailan bebai, ekoizle handixa dela, ez? Zein? Piper hautzana. Piper hautza, ez dakit. Bueno, kontsumitzen dela, behintzat bai. Konsumitxo, Euskal Herrian da, bai. Baina ez dakit, nuke jakingo esaten. Berako piper hautsa? Bai. Gero Galizia horre, ez dakit, olagarruakin da, bueno, asko erabiltzen da espezia bat. Guk hemen Euskal Herrian gehiago, piper txorixerua. Ez? Hola, aukeran eta adidez, Espainia normalian botatzen dotzien einean piper hautza gozoa, guk hemen marmitakuai, sukalkixai eta holako gixatuei, gehiago da, piper txorixerua danetako balio dugu. Bai. Baliokidia di. Bai. Bale, urrengoa. Piper beltza. A. Indiako hegoaldea. Bai. B. Indiako iparraldea. Ostra. C. Euskal Herriko iparraldea. Hegoaldea? Indiako hegoaldea? Bai, oso ondo. Bai, ez? Osea, bueno. Bai. Oindala, 3.500 urte hasizan ekoizten. 3.500 uste nuenik, baina bai, 3.500 hor dudan eukan, zenbaki horietan, bai. Eta bai, eske, nik gatza eta piper beltza bete aukitzen dute sukaldian, ze nik danetarako erabiltzen dute, ez? Azkenean, gixatu bat eitxeko, da... Abraham García sukaldari handiak, hau izan zen David Muñozen maixua handiak, arek esaten zuen, gatza eta piper beltza batera saldu beharko ziela, nasketa bat. Nien hau adoz, hori entzun dotzute zuri behin maiko izuetan, eta nik egia da, normalean, egia da gauza batzuetan, ez du dela piper beltza erabiltzen. Tanda nahi ez. Eukin behar da gatza baita bakarrik. Ne guztu dut eukin behar da. Baina egia da beste, nasketa askotan bia batera botatzen ditugula. Bai, eta ondo joeten dira, gisa da, saporiak eta oso ondo joeten dira batera. Niku da honetan, proba naben Kanboian olako txokolatezko izoski bat, eta bertan botatzen sotzien kanpoteko piper beltza. Kanpote? Hango olako berezi bat? Hango hiri bat, hango lan eskualde bat, eta hango piper beltza oso ezaguna da, eta hori txokolate izoski xai. Orduan da, ez dakit, itxia da, txokolate izoski bat zabiz jaten, eta hori, pikanti da. Pikanti da, eta dauka, puntu sutsu hori. Egia da nik hori, piperrautza, lehen piperrautza ipatu duzula. Bai? Ez, piperrautza ez, pipermina. Bai? Ni pipermina, bai hemen, eta esatu zu, getarian daukagu hori mango eta pipermin izoskia, sorbetea berez, azkenean. Eta hori ezautzen du, baina piper beltza ez dute inoiz Holanda estatu izoski batean.
Bai, ni mangua hori Kostarrikan da ibili garenean Hego Ameriketan eta gatzakin eta pikantiakin. Eixen zuzkuen probatzea da limasukuakin edo lan. Nik nahi xadot mangua... Bere hortan, ez? Bere hortan, holan goxo-goxo, baina bai. Baina, bueno, mangua da krematxu puntuarekin da nik uste ondo, Holan, gazia eta pikantea lehunduko duela pixkat, ez? Baina, zetako lehundu. Hain da perfektua. Bere hortan. Bai, guk etxean ez dauko goiturek esan, mango elosteko da hori. Gero, beste espezia da jengibre hautsa, eta jengibre hautsa bebai etorten da, Indiatik. Orduan, jengibria erosteko aukeria badaukotzue, bakitzue, dala olako sustrai bat, eta hor, berakatza da, kurkuma da egoten dien tokixan frutadendetan aurkitzen dozuela, eta normalen pasatzeko jendiai gero ez da gixela nun erabili. Segisa da sustraia etortekatzula bat osua, eta errezetetarako eta holan erabiltzen da, zebez, koiaraka da, txo erdi, zeo zeitzeko. Indarra handia dauka. Bai, nik gomendatzen dut zuet, pila bat, zeniri, urtietan sobra hoin jat, eta infusinuak itxeko. Bai. Holan, patien daukotzu horako, jengibre esati bat zukaldian, da hori, egunero goixien, zuk te berdea hartzen duzu, imaginatu. Eta gotatzotaz holan, jengibre xafla bat, horrek emoto dutza saporia, pikante puntua, eta gainera, hori estarrirako da, hain oso ona da, beraz? Eta aurten, hotzak eta laizter etorriko dira, eta egia esan horretarako eta neguan eta oso interesgarrian zerbait, infusio moduan hartzeko estarrirako eta laguntzen duela. Bikaina. Eta, gure gremiokoek eta irratian eta pati baino gehiago hori entzun diote hartzen dutela hori, beraien estarriak eta zaintzeko, agotza ogibidero daukaten horiek, ez? Bai, nik entzun dut, ontxe gero, oso modan jarri zan, nik ez da sekula proba, baina oso modan jarri ziren jengibre txupituak. Bai, eta zer patxarra, likorren batea jengibre? Ez da alkolduna, da holako suku bakitzoe oso osasuntxu horreitako bat, eta saltza itxuste dendetan dadi, holako, botilak izaten dira txikitsuak, igual aukiko dabe, 25 mililitro edo 50 mililitro, oso potentia. 50 ez hain bestezke txikitsua dira, txupito bat bezala, eta bai, eta da, kontzentratua, jarabe moduan hartzeko erolan, bai, da, holako testura da sukuana, laranja sukuana, bai, eta ez dakiz ere zela ningo da bien, igual, ez dakiz jengibria igual holako likuadura batekirik pasako da ben, edo, baina bai. Edo murrizten utzi, edo, ez dakit, Ez dagoet ireipez, baina hori saltzen da jendeak hori hartzen dau. Kasu horreitan, ez dakit. Aukera bat, bai, badau. Gu hemen pixanaka arroza egiten, barazkiak ikusizuet, piperrak zatia hunditan, hor ikusi inberra, piperrak nabaritu inberra, kipula behin du pixka txikia, baina piperrak, aurrena 3 piper gorri botaitu, morroiak, eta oin, piper berdia, baita, holako zati potentetan nabaritzeko, eta hau ere, barrura, eta gero tomateak berdin egingo dut. Kenduko diet hemen atzeko, bustena ero, eta ero laukia hunditan, osorik ona barrura. Erregosten dana. Oso ondo. Da, azkenik inbiu berba kuminoa iburuz, bai. Komunioa Egipton, deskubritu zabien, eta Egipton hasi zan pila bat erabiltzen, baina gero Asiara joen zan, eta gaur egun ezagutzen dugu pila bat errezetetan, eta berai pila bat espezia nahazketetan, ez? Kurrian, kuminoa dago, garan masalean, rasel janut nahazetan, bai, pila bat dago kuminoa, nik ez dagoen ezagutzen, hau, zela ditzen da, bajarat. Ekialde hurbilean dagoen olako espezia nahazketai bai. Zuk besta, satar bat, badau satar. Bai. Ena biltzuri satar esaten, ez? Ez, baki nahazketa. Nahazketa, nola bituko nauzun satar, ez? Nola, ezin eskua. Eta hori badau bat, eta horrei bebai, sesamo hasiak, eta kuminoa botatzen jake, orduan, bada espezia bat asko erabiltzen dana. Egia da, espezien mundua, eta gu beti esaten duguna, hemen gara hasi berriak esan dezagun espezian munduan, hemendik kanpora joaten gara, eta espezia pila bat erabiltzen dituzte, eta batez ere espezia nazketak, da baina, laude, ez da, nazketa ezberdinak, eta direla, jaki berezi batzuen dako, eta nahi ez hori erabili behar dela, eta... Nire egitza da, espeziak gustatzen gatela, baina bai gustatzen gat, espezia barik holan kosinatzia, eta akordatzen hasi Indiara joan nintzenean, hasieran joan nintzenean, 2 urtetan joanaz. Eta behin lehenengo adiz joan nintzenean, unibertsitateakin joan nintzen, bizi ginen olako erresidentzia baten. Eta nik kosinatzen da, kosinaren tortilla patata bat, eta pisto bat. Eta benetan goxua zauen da nire hango lagunek eskartu sostien, azkenean,
etxeko saporia botatzen zarako faltan, zehan dana kurriak gora, kurriak bera, espezia pila bat, eta hango, gure lagun indientzako, san oso sosua. Ez jaken gustatzen. Ezen zaporek, patat tortilla, esaten zuen, ondo dau, baina ez da inbesterako. Edo pisto bat, gu jangan nahi pisto bat, arrautza frigituak da arroz egosixakin olan, espeziaik inunbez, eta eurendako zan, gaixuentzako janarixa. Eta gai ama, sakrilegioa. Bai, azkenean, oitxuria die da... Oso zaporetsua jaten dute beraienik. Bai, asko. Inoiz esan dut zutena, nik guk hemen eman izan dugu Donosti Cup egiten da hori futbol lehiaketa hemen, mundu guztiko taldeak etortzen direla gazteena futbolean jolasten, eta guk hori jaten eman diegu, eta beti eskatzen ziguten tabaskoa eta gatza. Osea, bereien dago, danei gatz pila botatzen zioten, eta tabasko pila bat, ez dauka, falta zaio gatza eta piperra honi, ez? Eta esaten, oitxurak. Bai, oitxura da, eta zure osapaia egoten bada oitxuta, gauza batera. Bai. Azkenean kontu horrei di. Guk, ez dakit, juten bagara horti ez da izeri botaboko baenio bezala, batzuen dako, ez dakit, esatea zerbait, azukrea botatzea kafeiari sakrilegi izena da, balau jendea azukrea gustatzen dira da, azukrea botatzen dira. Hori da, behitu Talilandian izan ginenien bebai, da zu bebai esan zara, danai, plater gazi, danai, eunai, azukria botatzen dutzea. Asko. Eta guretako azukria botatzea plater danei, postriei bai, igual honan tomate saltzai batzuk botatzen dutzea bebai, baina... Hone piperra eta tomate haukala, honi pixka botaldi, oso azideotasuna pixka tientzeko, baina... Baina marmitako batei, edo imagina barrain sopa batei, hori ez, ez dakit. Ez. Baina jarrekotzi. Orduan, hori, kulturala eta oitxura gauzia. Bai. Eta ez daukala zerikusirik nun bizizaren, eta da, arreta nun jarten dozun. Eta kontzentrazio falta. Ikerketa batin jaue, eta 2000 eta 2015 urtien bitartian, kontzentrazio ahalmena, jeitsi da 25%. Baina gazteengan, orokorrean danen? Ez, orokorrean, bai. Eta gainera, batzuk pentsatzen daue, dela, akats bat pertsonala, hau dara, antzietatia da estresa sortzen dauz, azkenean zuk helburu batzuk jartzen dituzu, zure egunerokotasunerako edo zure bizitzarako, eta azkenean horrek ezin dituzu burutu, ze ez daukotzu arreta ondo kontzentrauta, eta pentsatzen duzu zurakatsa dela, eta hor azten die estresak, antzietatia da olako gauzak. Eta nun dira telefono batik? Bai, mugikorrak, da azkenean, beti entreten irute egon bigarala. Ez dakizu zauz, baskaltzen zauz eta telebista ikusten zauz bitxartian. Pasiatzen zauz eta musika entzuten zabiz. Hau da, danetarako biozu entretenitzea. Ni bebai horren barnen hau, baina adiz, lagun batek bebai, norek garbitzeitxu katxarruak, faltzen dozuenean edo baskaltzen dozuenean. Eta ez da, niri gustatzen ze holan bitxartian jartzen dute podcast bat, eta entzuten noia, da orduan enaz konturatzen zeitzen duten hori da, azkenean, arreta falta. Ez hauz kontzentrauta itxen zabizen jardueran, baizik eta, hori, entretinu eta zabiz, honekin, da azkenean, horretara goitzen basara, daugotzu beti buruan, 4-5 gauza, ez dakit, ez zara lasai bizi, ez? Nik hori egia da espalditik esaten nuela, baina... Bai. Hori da gauza bat, hemen aipatu du, baina eta jendea kaskoekin mendian da hori, baina eski gaur egun, batzutan ikuste dituzu pasioan bikote bat, eta pigak doa solan kaskoekin, da esatuzu. Ai, ama. Horrek, hitz egiten doaz elkarrekin, ero musika entzuten jungo die, ero oso bajo eramango dute, eta, ez dakit, nik egia da, kotxean, bai gustatzen zait beti, ero irratia, ero musika entzutea, kotxean bai eramaten dut, eta sukaldean bakarri baldin banao, noski, etxean bakarri baldin banao, irratia entzuten egotea gustatzen zait. Baina bestela holan, naiz oso askoak eta gainean, ni daukat arazo, ez dakit, dauzkat belarri zuloak bereziak, eta honek direnak holan sartzekoak, ez dit balio batek eroriten zaizkit danak. Danak erortzen zaizkit. Orduan, hortaren ez behar ditut izatea, holan belarrira engantzatzen dienak, horrek handiak ez. Diademakuak. Ez, horrek ez, Patri, mesedez, horrek ez. Ez, horrek naiz batere salia. Baina bai behar ditut, atzetik doazenak, holan lehen korrikarako inoiz erabiltzen dituen, baina batez ere jute manitzen, gimnasiora aspertzen nitzela pila bat. Hantzin, entrenamendu jartzez dianean, barruan da,
aspertu egiten nintzen pila. Bai, asko. Haini pila gustatzen gat. Horretarako sortu dituzte, niri pentsatzen gat zehose logikoa dana, baina sortu dituzte horako kontzentrazio blokeak deitzen dienak. Eta kontzentrazio blokeak die, 60-80 minutu bitartian, da jarduera bat burutzia, kanpo estimulu barik. Orduan, horretarako emoten daue irizpide batzuk, baina hori nik esan dagoa. Pentsatzen gat zehose funtseskua edo ez dakit. Zentzuduna, ez dala jarri behar hori, ez? Ez dala inunbeze idatzi behar, baina honek, zuek kontzentrazio bloke bat, pauso honek jarraitxu ditxo zuen. Pausuekin jarraitu baina hori ni nire pausuak azalduko ditu, Patri? Tomatea bota dut, pipermina, barrura, zati txikitan. Bueno, zati txikiak ez dira txikiak, gabarra patu eskero, nabaritu guzu. Arroza itzaldu indot. Orduan, arrozoni zeingo diotoin, bakaiagoa, holan, pixkat, zatietan bota, mamutu eskuekin, ez? Nazingot eta tapa jarriko diot, eta utziko dugu 5 minutu, makaia hori kosinaten. Bien bitartean, hemen dagoa makaiau ketua. Eta horrek emango dio beste puntua, baina hori, 5 minutu hori pasa ondoren. Eta horrela hemen, makaia hau kosina ingo da. Orain, nahi bauzu, bota pausu horiek, jendeak... Ingo lane adibidez, zuk badukotzu kontzentrazio blokea... Lehenengo inbia, jarduera definitu, orduan, zuk ze jarriko zaben. Adibidez, korrikain. Bai, ez? Bale, korrika. Hori definituko gu. Bale, lehenengo inbiosuna da, materiala bildu, ze batzutan eta ibiltzen zara, etxetik igual buelta pila bat ematen, ez dakiz orduan, inbiosuna da, mai baten gainin jarri, jarduera hori burutzeko biosun materiala. Zapatilla, praka laburrak eta kamiseta. Hori da, listo. Eta orduan, igual, ez dakit, korrika itxera bat ara bihar bazara urrengo goixien, hori prestutzi. Nik hori oitu daukat, ze goizean goize, ez zai gustatzen inori molestatzea. Da sarata da hori ez. Hori logikoa da. Gero, denbora esarri. Normalian hori kontzentrazio bloki izaten da, 60-80 minutu bitartian. Orduan, hori, zuk, zure almenan arabera edo zure agendan arabera, bai. Gero izaten da, estimuluak ezabatu. Hau da, igual korrika itxen basoiez, mugikorrakin esatara edo hori kaskuekin esatara. Herri barrutik ez joan. Ze jente agurtzen duzu. Hori lagun asko izaten bozu bai. Bai ez, baina gero eso asinuen zure rimon. Se ikusten duzu beste bat aurretik korrika dola eta rapatu behar duzu. Orduan ja askarra osoa. Hori da zure gauzia, nik ikusten baten horbaitek. Bueno, ez zaio gertatzen hori inoiz, baina eta Aitorreri uste dut ez da. Bai, hori da oso askarra bizalako eurak. Bai, eurein jarraitu nahian ibiltzen naiz. Betu, gaur goizean junaiz alesekin korrika iten, eta lehenago, ni pixkat korrika ikera atea naiz, berotzeko, zebera oso askar atatzen da beti, eta nire ritmoa akatu itena. Orduan ja, beroketa batzuk egin behar izan ditut, egin ditut 3 kilometro berotzeko, eta ja, berarekin ja ondo, no, ritmoan. Gustatzen gako basilatzea, Ze bazila. Goi maiako kirola lixa danez, karo. Bai, goi maiako, bai. Bueno, konta uple, zelan doia saxuka hori. Ez, esan dagoan, makaiaban hasi idautor. Bai? Piperra da, hemen doa, gure piperra da iten, bota dio pipermina. Utziko du hemen honek bere ura botako du, eta gero botako dizkigu tomate saltza, kuminoa, piperre hautza, jengibrea, perresila eta martorria. Listo. Eta bitartean oin, bakaia auketu mostean jongonez. Aprobatzen esan dozunez. Eskerrik asko. Ai, ez dut askatu. Oso goizua. Venga, hurrengoa. Vale, ordan hori definitu nundi. Logikoa da, kronometrua esarri. Blokean zenbat denbora daukotzun, jakiteko. Hori jendeak asko itxen da, basa honolako, aplikazio bat eta, zuk lanien zabizaren bitartian, jaten zotzun olako bloke batzuk, eta bloke horrek irauten zauen denborian, ezin zinen sare sozialetara sartu. Orduan, sare sozialetara sartzen zaren bakoitzean, blokea hau itxen jatzu. Osa, lanian zaudenean jendea sartu itxen da sare sozialetan? Bai, pila bat. Bai. Ete benez, baina beste enpresa danetan. Bai, Flipas. Gero, geldialditxuak hau da, eserita basauz, hori, apur bat altzau, da mugitxu, korrika itxen basauz, gelditxu gure eratera, ez da hitz, apurtxo bat mugitxu, eta azkenea da, ebaluatu. Hau da, zuke indozu jarduera hori, zure kontzentrazio blokean, eta, galdetu da, nora sentitzen naz, da, zein gora guen urrengo aldixan, hau hobetzeko, da, ez da gizer. Merez izan du. Merezi, hori da. Bueno, hainbeste pentsatzea, ez azkenian, behitxu, komendagarri xena, joen pasietan, mugiko rautzi etxien edo gainien eruen, baina,
isiltasun moduan da poltzikuen da listo. Eta holan, isiltasuna nik da faltan botatzo dutena, ez? Arreta holan mantentzeko, isiltasuna da. Nik egunean nire 2 ordu ero behar ditut lan lasaitasuna, ero isiltasuna, eta hortako mendira joaten ez. Errexena egia da, menditik gertu bizi garenak hori badaukagu, nik ulertzen du, Donostia batean, ero hiriburu batean bizidan bate, agian aurrena kotxe hartu behar duela, eta hori. Baina, guk alde hortatik hori badaukagu, eta, nik etxean nire droga bakarra, hori bada. Lagunekin juten manek norbaitekin mendira, ondo, baina bakarrik onartzen dut, agian bakarrik juteak egia gustatzen zaidala. Ni hortan pixeta rarotxoa naiz. Nik gimnasiora joaten azenean bebai, niri bakarrik gustatzen joetia, normalian bikotiekin joaten gara, ordutegi kontutik, baina badaukan lagun bat, beti ibiltzen dela norbaitzen bila. Behar dula nahi eta nahi ez, ez? Ni horregatxik, aurten apuntaunaz esan dutzun boxeora apuntaun nintzela, enaukan intentzio horik apuntatzeko, baina lagun batekin joen da, etorri nirekin eske bestela denaz apuntako, esako gustatzen bakarrik joetia. Eta ez dut, baina... Baina hori pila bat nabaritu da, jendeak korrika egiteko, motibatzeko taldeetan batzen dire herrietan, eta horrela, bakarrik euria da, enoa. Aitzaki pila bat bihatzen oso bakarri basoaz. Aitzakirik ez tozu behar. Bakarri basoaz ez tozu behar inunga aitzakiri. Lehen batekin ja esoaz. Eta ez basai, jende asko juten da, derrigortuta zerbait inbehar duelako, ez? Kirola inbehar dut, eta, ez dut, errexena, korrika, ez azkenien da. Zapatillatzuk altzan motzak, ez duzu behar, ez da bizikleta, ero ez da igeri lekura jun behar. Baina talde batekin, 3 laukin geratu gaza, baina derrigortu egin behar za, ez? Kompromesua da, azkenean, ez hartu dozuna, eta azkenean... Derrigortu egin behar za, jutera, eta holako pila bat ari da, eta batez ere, Durangaldean ikusten nahi gara, neskataldeak geratzen dira 4-5 eta holan, eta, motivatu, beraien arteko pike sanoa, eta hobetzea nahi, eta hori egitezgarri iruditzen zait. Hori dietan eta kontuan konpromesuana, ni bauka lagun bat, beti da bilela dietistan da, urtero gueltatzen da. Eta esate dut zago, baina zuk, dietistan ibili zara, azkenengo 10 urtietan badakizu ze inbiosun, badakizu ze dieta mantendu bizun da, ze jan biosun da. Eta esate dut, ez baina konpromesua daukot, ondo portatzeko, ez kakotxen artia, baina ondo portatzeko, ze ala noia da gero, hori... Baina ordain joan behar diozu pertsona, hori? Da norbaitxi esan bidez, da bai ditxu hau egon asjaten da, hau ez dakizer, da orduan, hori kompromesua da, azkenean psikologikoa da, baina jendiak badauka gauza hori. Kuminoa. Piperautza. Gozoa edo pikantea? Gozoa. Ez dio pikantea bota, gozoa bota dio. Jengibera be badauka, bai, gozaltzeko nik hau ez dakik jango nukean, patre? Bueno. Ja, hemen dagoen usaiakin, hemen. Eguna ondo azteko. Bai, hori da. Nasi, pixkat, venga, oin. Tomate saltza. Bai? Hauka tomatea eta tomate saltza gainera. Bai, tomate saltza, tomate frijitu hau da. Kipulakin eta frijitua eta ero birrindutako. Tomate saltza. 3 la vuelta. Eta orain. Xura goxo dauka. Perrezia. Okerreteko dotekiti. Perrezia, beldur gabe, 3 koiaraka da. Eta martorria. Beste, 2 3 koiaraka da. Oso espeziatu, gusten duzen moduan. Bai, eta belar fresko pila batekin. Bai. Hau, utziko du hemen 3-4 minutu. Bai. Eta oin, hemen, honi ja tapa jarriko diogu, tapa kendu, parkatu, naziko diot, bakaiau ketua, eta ja, lehen hor jarri duen bakaiau kesatua egin da dago, eta egingo duguna, buelta batzuk eman, eta utziko du pixkat, ostutzen, epeltzen, zekero hemendik, bolak inbar ditugu, irinetik ero pasatu, eta frijitu inbar ditugu. Orduan, utzi guzue, hau, epeldu dadin, bola batzuk egiten joango gara, frijitzen, eta gero bola horiek hemen sartu, arrautza horiek hemen karraskatu, tapa jarri, eta plater zoragarri hau. Eta hoxa? Eskatu, bat. Ok. Bueno, sartai honekin bukatu dut, eta dagoeneko gure bola guztiak egin da, eta nik ez da hemen kalkulua nola egin dudan, baina arrautza sartzeko tokitxo bat egin dut hemen. Horre bolak ez tozu sartuko hain. Ez, nik uste dut ja hauekin nahikoa dela. Bestela lekurik ez da dakit egongo dan. Eta hori, bolak itxeko bebai, gogoratu bakaiauanak eta arrozanak diela, baina adibidez, barazki jalientzako bakaiauan ordez, ez bota ezer. Ez bota ezer, edo... Egin ditugu moduan, baina bota barik proteina, ezer ez bota balako ezer, da, listo. Ze proteina, azkenean adosue jarri arrautz forman, eta platera izango da oso osua. Hau da, bomba bat. Eta hau, afaltzeko, baskaltzeko,
egun berezi baterako, egunerokotasunerako nahi duzuena. Gatza botako diet arrautza hauei, gainetik. Hain, arriskua edo sailtxasuna handixena izango da, gero, arrautzak, mesedez, arrautzen gorringua, bere puntuan egotea, ezta? Saiatuko gara. Beti exigitzen. Tapa jarri, eta oin, hemen geratzen gara, begira. Input, hemendik. Ya está. Sako itxura goxua. Hau bai da oso, gure, holako, Eta zelan usaintzen dagoen hemen txorieneko sukaldien. Buah, ikusgarrixa. Baina plater horretan, itxura oso geratzen da, Oso angoa ematen du honek, bai. Bai, ez da. Betxu. Hor, gure arroz eta makailu bolak, gure arrautza, eta gure makluba o Xaxuka. Ba, 3 modutan ditzen zaio, baina, bueno. Pieperra da guria, erra. Itali, Hori hau, bolia, gastatzeko. Lehenko bakarri? Kuriosia eko. Makaia usapori hartzen dizun. Nik arrautzia. Arrautzia apurtzen! Hau bai plazerra! Nik bai, gizati bat hemen badaukat. Arrautza gorringoakin, dana hobetzen da. Zer? Errezara bai hemen? Jo mutil. Erra dago benetan, Eta nikontxa, postre bat indiot. Espezia barik, holan postre leguntxo bat. Eta zuk uste oso, hau daztatuta gero erosten ditudan gaietak ez ditudala gehiago erosiko? Igual bai, ez da hit. Ezin dut zutolan... hola, bueno, zuk egin nahi duzuna. Nik kontako zut errezetia zelan ningoten, honek gazta gaietenak. Lehenengo, gopor baten nahasiko ditugu gurina, gazta krematxua eta azukria. Gero jongo gara gehitzen arrautza eta vainilla, berriz nahasiko, eta gero legamia eta irina eta berriz nahasiko. Gero eskuak guzti, bolatxuak egin, labeko erretilu baten jarri, eta 10 minutu zerreko 180 gradutara. Atara, eta listo. Baina, ez diolan gaieta morua geratzen die, bizkotxoa... Biguntxoa galtzen de bai. Ikusiko zuen testuran be bai nola geratzen dien, eta honek dionak bustitzeko. Tiramisua egiteko? Tiramisua egiteko behitxu bai, gustatzen jat. Bai, azkenean ez... Bai, testura horrekin geratzen da. Bai, zurgatu ingo dutela kafia. Niri gustatzen zaizkedianak, hori edia. Hori da, eta zuri gustatzen gatu. Baina, egia da, nik hori bada gauza bitu, ni gauza batek amorru ematen badit, da, gaieta kafesnian bustitzen nahoenean, apurtzea gaieta. Orduan, izan behar dira, bigunak, baina era berean, 2 sartu aldi holan aguantatzea, ez? Daude beste batzuk, emanda, hori ez. Behar du testura bat gogorra eta bigunan artean. Baina gaieta bai, askotarikuak dauz. Niri gustatzen gat gaietak horrek amerikarrak deitzen jakenak. Hau da, txokolate pinportak eta dituzten horrek haundixak, kukiak. Niri horrek pila gustatzen jat, baina igual horrek ez die holan kafian dako... Bueno, horrek kafian behar ez die, baina harina purtzen die. Horrek kukia bebai, egia da, inbarrazu, sartu atera bat olako pip-pip. Eta, ja, gustatzen jaten, txikixan nintzenien altzen hauen hau, kakao hautsa eta esne berua, eta gero gustatzen jaten gaietian jarri kakao krema, gero busti, eta hor, zauenian, justo, erortzeko orain, koiareakien ordu da, hori da, munduko gauzarik onena. Gu ginen betiko Maria gaietak, betikoak, izan dena hau, kaja lau... Klasikoak. Betiko klasikoa, horrek gurinarekin, ama jartzen zion, bat abestean gainean, pon, horrelako 8 jaten dituen nik, gaina goratzen ez gozaria, 8... Hau da, 16 gaieta. Hau da, 16 gaieta, eta danak ondo bustita, eta pum. Eta egoneiz nik hori urteetan berdinago saltzen da, inoiz aspertu ez, eta orain di batzutan, ematen dit, eta erosten ditu Maria gaieta horiek, hartzen dut gurina, eta txak, untau, eta kafesnean, ze plazerra. Hau bai da plazerra ikusi. Hau da, hemen jarri dugu, gazta krematxua, gurina eta azukre hautsa. Eta hau batzutan, madalena batzuk, datoran hasten inbitxuten madalena batzuk, aukitzen daue,
Hori, cupcakeak gero gaineko geruza olako zerbait izango zen. Bai, geruza horretan orduan oso goxua dauta. Holan be. Bainillakin ja hobetu zen. Bai, lehena izan duzun gaietak. Gurina biharrian hau jartzen bozu, gulako goxua. Ontsa arrautzatxo bat. Eta azkenean eske, bueno, gozogintzan holan gauza erresak dienean, dana nahasi, erreztak ez dauka misteriori bakarri da, ondo neurtzia, hori osagaiak, eta listo. Gaietak badira baita ere nik uste dut hau, etxe guztietan egiten den jogur potoen bizkotxoa bezala, gaietak ere etxe guztietan nik uste dut, gaietak aurrak ero dauzkaguno, gaietan noiz edo noiz egin izan ditugu, eta gaietazuk eta zen pila bat errezeta daude, batzuk trinkoa, bestatzuk bigunoak, batzuk fruta lehorrekin, gero bestatzuk marmelada gainean jarrita, bestatzuk txokolatearekin, aukera pila bat, baina formakin eta umekin da jolasteko joku asko ematen dutena, jendeak izate ditu gero pasta moldea horiek egiteko. Horre gurinezko gaietak eta normalian orea gelditzen danean trinkuaua, horia zabaldu zeike arrabola batekin eta formie emon. Honek ez ez, tekstura hau izango da ikusiko zue oso bigunara. Bueno, de hecho, lako bolatxuak eitzeko biegogu edo gurina, edo irina gehiago sartu, edo eskuak, edo oliotan, edo nik uretan. Bai, labia jarrita. Honek bai. Bueno, hartzen dago bere forma, aukera aprobetxauko. Niri, bakit txartu dagoela, eta ez tala inbier. Baina bakitu ze daukaten bizioa ondixa. Serio. Holan bizkotxuak eta gaietan orea gordina holan laberatu baino lehen, hau, kenek hemen sartuko nahuen atzara da mingaia eta hau eze bekeratuko gaietan. Gurekin lan egiten zuen bati, are gustatzen zitzaien, baina gordinek jantzezaken osorik, ostorea, ojalderrea gordinek dagoenean, ari esaten zuen, hone daukan gurin zaporea testetan. Hori jantezaketu gordinek hor, irina zaporea badauka. Hori gustatzen zitzaio. Zabaldu da zu hau hor dakotzu hartasixa, zabaldu hementxe holan laukitxo bat, meze? Arek hori jaten zuen. Eta beste bat neukan, kroketak ero egiten genituenean, bexamelakin ero, bexamela ere. Ni bexamel salia bai banaz. Bexamela ez da gordini, hori kozina da, hori janal da. Ni, holan, bitxu, hemen jarriko ditut lau. Eta holan ez da, ez baina. Ondartzan joaten zaren moruan da aixie dau. Tatuaia ez da. Tatuaia, txankleta bat, gero beste txankletia, poltza, horrek egin eskuten nion barzara. Tarjongo gara. Bolatxuek eitzen, eta itxon, Eundalaro gradutara. Eundalaro gradutara. Hori esan behar nuen, eundalaro gradutara. Zuk, ezagutu zen duen hori, eske gu ja di matzu dako zure laranja erdia programa ezagutu zen jo? Ez. Zure laranja erdia zen programa bat. Bikotea urtzeko, ez? Ez, juten zen bikoteak. Horren, zu juten ziren zure bikotearekin. Esan dating show bat. Ea biok bikote, benetan bikote zineten, galdera egiten zizuten. A ber, ze gozaltzen du zure bikoteak egunero, ze jaten du gozaltzeko? Eta, claro, jartzen duen, esaten zuen, honek, beti, kafesnia gaietakin. Eta bikotea, ez, hori bakarrik 3 egunetan, baina beste egun batzutan, hau. Da, holan, hortazi joan, ez? A ber, benetan bikote ziren, da, benetan ezagutzen ziren, ez? Bueno, edo bikotea ziren, edo bestia fijatzen zan, ze igual egongo ziren, despistauak eta, ez? Segunetan da zure bikotean urte betetze gona. Azaroako eta lau. Zer azaroako eta lau? Hortan oso txarra. Nik onartzen, hori botadun nik, nik gaur egun oraindik. Nik behitxu, bakite gaur egun sartzadozula gainera, ez tozula telefonua markatzen eta nik dakizki telefono zenbakixak. Nik horrek bai. Ne lagunenak, etxeko telefonuak eta danak. Eta ne mutilak ez dakin nire telefonua buruz. Nidaki bikotean deneia, daki telefonoa, alaban telefonoa, bikote hoiaren telefonoa, amaren telefonoa. Horre jaki inbardea, horre behintzat, beti. Bikote hoiaren espaduzuen nahi ez. Baina amaren eta etxekoena beti, nahi eta nahi ez. Bueno, hemen txe, 10 minututxo, 180 gradutara, eta listo, segitxuen gauz, ikusiko zuen zelako ondo geratzen den olan marroiska koloria daukienian urre koloria, atarako ditugu, eta jango ditugu. Oso ondo.
Hau da, darguinen selekzio naturala. Eta hau da nik esaten izuna, bitu, kafea, surrepatzen dut, tiramisua izateko. Ondo xurgatzen daue. Eta bueno, honei die, gure gurin eta gazta gaietak. Mentxe holan argazkirako hain dauz politxak. Bai. Oso ja probau dozu. Ni bai, eta ni jarraituko, baina bueno, oso profesionala naiz eta berriro dastatuko dut, Hau zeinen kafia da, zeinekin jau? Aldezena, kafia da. Bai. Ez da infusioa... Potentia da. Ez hau Alberto egin du, gusten da, kolorean. Eta arpeia gusten zaidela bestalatean. Alberto, na. Oso goizua da. Baina egia da, holan, kafiarekin, Bai. eta ez dira apurtzen, baitu, hemen da froga, nola aguantatzen duten. Oso onak. Astebururako, Bai. aproposak, gozaltzeko bixer. Eta, bueno, asteburu ondena pasau, da astelenian hemen egongo gara, ez, bixo batera? Betiko moduan. Betiko moduan. Bai, eta lantalde guztia, lantalde animate, lantalde guztia gurekin izango da. Eta zuek espero bai, astelenien gurekin etortzia eta bueltan egotia. Beraz, txu, agur! Agur!